Atzo, Saharetik uda pasatzera etorritako aurrei ongi etorria egin zitzaien Tolosako udaletxean. Baina badira aste asko Tolosaldea Sahararekin lanean hasi zela guztia prestatzen. Tolosako udalak San Esteban auzoan bizileku bat jarri die eskura eta atontzeko lanak asko egin behar izan dituzte. Itokinak kendu, margotu, iturginaren lanak, Olatzpeon Tolosako alkatea etxe ikuskatzen izan zen aurren iritseraren aurretik. Azkenean 10 haur izango dira harrera familietan, 12 egon behar zuten, baino 2 aurrez dira etorri, eta hortaz 10 haur izango dira 10 harrera familietan, eta aterpetxean 12 haur izango ditugu oraingoz. Alde batetik harrera familietako programak bere ekintzak ditu, eta aterpetxeko programak bere ekintzak ditu, eta gaur bezalako egun puntualetan elkartu egiten gea Tolosaldean dauden saharar guztiak ekintza puntual hori egiteko. Horren harrera egingo duzue, nolako harrera izango da? Bueno, urtero bezala, ez? Urte desente dia Tolosaldeara aurrak etortzen direla, beherakada desente egontzan kopuruan, eta lortu da berriro pixkanaka Tolosaldea usajararrez betetzea, eta hemendik eskertza berezia apuntatu dian harrera familiei eta Tolosaldeako udalei eskaini diguten finantziaketa eta gogoagatikan. Azken finean, harrera familia bate betetzen ditu funtzio horiek, aterpetxean dauden aurrak beste modu batea bete berdia funtzio horiek, janaria, erropa, ekintza guzti hori aurrera atera behar da, eta azkenen aterpetxean dauden aurrak ere, harrera familietan dauden bezain ongi tratatu nahi ditugu, eta hortarako jende askoren laguntza behar izan dugu, eta oraindik ere laguntza desente beharko dugu, 2 hilabete luze dialako, eta denon artean Tolosaldeako biztanle guztiari eskertza berezia emanez, lortuko dugulako 22 haur hauek uda zoriontsu bat pasatzea.